nik nire zenarrare hausakoa non, Ilarregi, nolo, familia ondila hori ere bai, eta, gero ja, hiltzen zan zeriakin, kamioiakin, jila partitzen, eta hola bizimodua, eta, gero familia, ondila ditut, 7 seme alaba. 4 neska eta 3 mutil. Eta, hola xe, bizimodua, aurrea, alda nola oala, aurrea. Aurrea, ordunen, nahiko, kostata, zertako, klaro, oain ez da askoik, baina orduan gutxi jo. Gutxi jo, eta pixkanan, tira, hasitzen juntzian, eta, hola xe. Eta beste, gero hortikan aurrea, tira, familia hasi aldan bezala. Aldan bezala, familia hasi, bakoitza bere biriakin bakarri nago. Ja, ditut, 31 urtein ditu, alargundu nintzala. Eta, gertu ditut, bakarri gaztiena dakat Iruñan, lanian, Iruñan iten du. Eta gero zarrena gehiena, Madridan egoten da, gainakoa beti gertu. Iruñan dago gaztiena eta gainakoak hemen. Hemen, bai, neska. Oain dakat neskatan 3. Logroñon eta Balkarrean ditu urte asko, baina Logroñoa. Bai. Juntzan, klaro, oaindikan jubilatzeko garaiik ezun, eta, klaro, Logroñoan dago. Maiz etortzen da, asteburuetako etortzen da, eta, hola, gainak ontzoiko, hemen txedabiltza, aldan bezala. Eta, hola, ditut, 7 seme alaba, 12 biloba, eta 5 biziloba. Familia ondila. Bai, eta bete Andre Valiente izan dut. Bai, Valientia, nik gainakoa bere hain bihar izan dut ere.